2016ko kontuak direla eta lehenago esan behar duguna da, edo egin behar duguna da, eskerrak emon. Eskerrak emon parte hartzen daben guztiei. Bai euren denpora dedikatzen dabenei, euren ezagutza, edo euren dirua emoten dabenei. Bizkaiko Elizbarrutiko ekintzak ezin dira egin voluntario barik. Diru kontua direla eta azpimarratzeko datuak dira, bat guztira erabili dira 33 milioi baino gehiago, eta horretatik 154 erabili da Caritas misioa eta esku alkartuetarako. Beste datu bat azpimarratzekoa da, diru sarrera guztien artean garrantzi handia daukala zuzenean fededunak emoten dabena. Gitxi gora bera 70% da. Konparatuz aurreko urteagaz, diru kontuak hobetu egin dira. Gure helburua da oreka bat lortzea, diru sarrera eta gastuen artean, eta hobetu egin da. Eta bi izan dira datu azpimarratzekoak. Bata da gastuak gitxitu egin direla, hori da helburu bat, oreka lortzeko, eta beste alde batetik datu importante bat izan da, diru sarrerak gehitu egin direla herentzia eta legatuetan. Eta herentzia horrek izan dira batzuk jarduera arruntarako, Elizako jarduera arruntarako, baina baita karidaderako edo abade nagusien arretarako. Abade nagusien arreta guretzat garrantzitsua da, eta gure abadeak, gure egoitzetan dagozanak laguntza berezi bat behar dabe, eta horretarako azken urteetan kudeatzen gabiz bebai fondo berezi bat abaden arretarako. Eta horretarako hartzen duguz doaintzak eta herentzia eta legatuak.